Bigarren mailako funtzio polinomikoa. Dakigunez, lehen mailako funtzio polinomikoa horrela adierazten da I berdin mx gehi n, nun m damalda eta n ordenatua jatorrian. Dakigunez, lehen mailako funtzio polinomikoen adierazpen grafikoa zuzen bat da, zenbaitetan gorakorra, beste zenbaitetan berakorra, eta zenbait kasutan konstantea. Beraz, irudikapen grafikoa egiteko garaian nahikoa genuen bi puntu jartzearekin. Bi puntukin zehazten baita zuzena. Bigarren mailako funtzio polinomikoak horrela dira I berdin ax bar bi gehi bx gehi c. Bigarren mailako funtzio polinomikoa esaten zaio, hau bigarren mailako polinomia delako. Beti, x bar biri koefizientea jartzen zaio edo izendatzen da a letraz, xen koefizientea b letraz, eta gaieskea C letrarekin. Bide honetan, aztertuko dugu kaso partikular bat egingo dugu. Esaten nuen egingo dugula B 0 eta C 0. Eta aztertuko dugu I berdin a x bar bi funtzioa. Aurreko bideoetan erantsiko diogu B eta erantsiko diogu C ikusteko era orokorra, forma orokorra. Har dezagun kaso partikular bezala I berdin x bar bi. Hau da, kasu honetan x bar biren koefizientea a da bat. Irudikatuko dugu funtzio I berdin x bar bi. Horretarako, ezagutzen dugun modun, balio taula bat egingo dugu x i emango dizkiogu 0 bat bi minus bat minus bi balioak, eta ikusi zenbat ateratzen diren irentzat balioak. X0 denean, I izango da 0, beraz, badakigu koordenatu jatorritik pasako dela. X bat denean, I izango da bat bar bi, bat, X bi, I lau, X minus bat, I bat, X minus bi, I lau. Beraz, datu horiekin, gutxi gora bera, ingo dugu funtzionen adierazpen grafikoa. Puntuak dira 0, 0, bat puntua, bi lau, bat, bi, hiru, lau, gutxi gora bera, hortikan, minus bat, eta minus bi, lau, hor nunbait, gutxi gora bera, ez da erresa, baina gutxi gora bera izango da horrelako adierazpen grafikoa. Ondoren egingo dugu GeoGebrarekin eta orduntxe ikusiko dugu adierazpen grafikoa hobeto. Honi deitzen zaio, adierazpen grafiko honi parabola deitzen zaio. GeoGebrarekin ikusiko dugu bain, ea zer gertatzen dan, A haunditzen denean. Hau da, aurrena, irudikatuko dugu I berdin x bar bi
Ondoren, I berdin, bi x bar bi, I berdin iru x bar bi, hau da mantenduko dugu forma hau, ax bar bi baino koefizientea aldatu ingo dugu. Ondoren, egingo dugu I berdin minus x bar bi, irudikatu, I berdin minus bi x bar bi, I berdin minus iru x bar bi, eta bar, hau da. Ari emango dizkiogu aurrena balio positiboak eta gero balio negatiboak. Eta aztertuko dugu nola aldatzen den adierazpen grafikoa, parabola. Horretarako GeoGebran sartzen gea eta saiatuko gea irudikatzen lehenbiziko funtzioa I berdin x bar bi lehen egin duguna. Irudikatzen badegu, hemen txendaukagu, irudia. Ikusten dezue funtzio hau beti dagoela definituta, beraz, izateremua minus infinito plus infinito izango da, ibiltartea zerotik plus infinitora, beherakorra da minus infinitotik zerora, gorakorra da zerotik plus infinitora, bestalde simetrikoa da, I ardatzarekiko, minimoa du 0,0 puntuan, eta kasu hontan, minimo honi, deitzen zaio parabolaren kasuan, deitzen zaio erpina. Orokorrean, parabola bat baldin badaukau izango balitz horrela, erpina izango litzateke puntu hau, kasu hontan bezala horrela baldin badau da minimo bat baldin badu, puntu hau izango litzateke erpina. Jarrai dezagun funtzio honekin, eta orain irudikatuko dugu I berdin ez x bar bi baizik eta bi x bar bi. Ikusiko dugu ze gertatzen zaion parabola honi nola mugitzen den. Hau da, A batetik bira pasatzen denean, funtzioa itxi inda nola baita esateko. Hau da funtzio berria. Urdin ez dagoena. Jarraituko dugu. I berdin egingo dugu A handigoa, adibidez lau x bar bi, funtzioa gehiago itxiko delakoan gaude, horrelaxe da, funtzio beltza daukazue, hau da, A handitzen dugunean, erpina 0,0 ez taldatzen. Gertatzen dela da funtzioa itxi egiten dute, edo egiten dela. Hiru kasu hauetan, A bat denean, bi edo lau denean, hiru kasu hauetan A positiboa da. Orain hartuko dugu A negatibo bat. I berdin minus x bar bi, ea zer gertatzen den. Kasu honetan, funtzioa pasatzen da edukitzetik minimo bat, maximo bat edukitzera. Nolabait buelta eman zaio funtzioari. I berdin minus bi x bar bi irudikatzen badegu, pentsatzen dugu izango dela itxiagoa, baino baitare maximo bat edukiko dula 0,0 puntuan. Eta hauxe da, pentsatzen genuen bezala itxi eginda, bukatzeko I berdin minus lau x bar bi irudikatzen dugu, eta berriro gertatzen zaigu, pentsatutakoa, beste gorri bat jarriko dut, funtzio hau da. Beraz, ikusten dugu, A positiboa denean, nola dago irudikatuta funtzioa, dauka minimo bat, eta A negatiboa denean, maximo bat dauka. Beste zerbait egingo dugu, kasu general bat hartuko dugu,
irudikatuko dut I berdin A X bar bi. Eta haren balioak aldatzen jungo gea. Horretarako deslizadore bat, deslizadore deitzen da, hartuko dut, ikusten duzue, irudikatu nahi deten funtzioa dela I berdin AX bar bi. Hemen eskubiko partean, zuzenki honetan, ikusten duzue A berdin bat dela, irudikatzen dut, eta hau izango litzateke I berdin bat X bar bi. Hemen daukazu eskarreko partean, I berdin X bar bi. Eta ni muitzen jungo naiz A egiten dut haundigoa ikusten duzu, funtzioare eskarreko partean ikusten duzu muitu iten dela, eta adierazpen grafikoa itxi egiten da, baino erpina ez da aldatzen. Berakanoa batea hurbiltzen jute naiz, momentu hontan A ia 0 da, hortxe zaila da, hortxe egiten da 0, orain ja negatiboa da, eta ikusten duzu pasatzen dela minimo bat edukitzetik, maksimo bat edukitzera. Eta A haunditu ala, balio absolutuan, itxi egiten dela. Odon ikusten dugun nola dan funtzionen adierazpen grafikoa, haren arabera. Beraz, laburbilduz, ondorengo hau esan genezake. Aigea I berdin A X bar bi irudikatzen, esan daiteke A 0 baino handigoa denean funtzioa horrela dela, eta A negatiboa denean 0 baino txikiagoa horrela dela. Lehenbiziko kasuan A handitu ala, funtzioa itxi egiten da, ikusi dugun bezala, eta gauza bera gertatzen da hemen. Bueno, gutxi gora bera.